baten bukatua eta ja bestea. Balian jartzen du egindako lana. Egiak ere izanen ditu hala ere, entxatu nahiko genuke. Orain hitzak magazin formatua izanen du, hau da, orain artekoa behin pixka bat formatu txikiagoa izanen da, osoki koloretan, paper kalitate hobearekin, eta beraz, zentzortan, argazkiak eta leku handiagoa izanen dute, leku gehiago izanen dute, uste dugulako ere argazkilaritza kazetaritza dela, eta argazkiak ahalbidetzen dutela kontatu nahi duguna beste modu batean kontatzen, eta zaindu nahiko genuke hori hitza behian. Hala ere gure muina ez da aldatuko, segituko dugu aktualitateari bigarren begirada pausatuago batekin so egiten. Nahiz eta gure muina ez aldatu berrikuntza batzuekin heldu gira ona, eta uste dugu Ipar Euskal Herriko elkarteen sarea biziki indartsua dela, eta leku bat eskaini nahi diegu elkartei gogoetarako plaza bat izan dezaten. Eta horrez gain, behiako eduki batzu ere errekuperatuko ditugu hitza behi honetan, uste dugulako ere irakurlarentzat sendoago eginen duela hitza eta behiaren arteko lotura. Garrantzitsua da gure helburua delako herri hau euskalduntzeko ekarpen bat egitea, eta alde horretatik Ipar Euskal Herrirako estrategikoa iruditzen zaigu, eta ze gainera eduki sakonak eta sendoak emango ditugu, eta helburua da ahalik eta jende gehiena erakartzea gurera kazetaritza ona eginez, euskaratik, gure begiradatik. Bidea egin du Ipar Euskal Herriko hitzak, eta astero erakutsi du oso garrantzitsua dela euskara bizi tokiari azala. Hitzak egiten duen pauso behi honekin batean arpidetza kanpaina bat abiatuko dugu. Uste dugu beharrezkoa dela ahal bezain bat lekutara iristeko euskaltzalean eta euskaldunen sustengoa ukaitea jauzi behi hau egiteko momentuan, eta zentzu horretan dei egiten diegu arpidedunei eta arpidedun behi potentzialei arpidetzeko Ipar Euskal Herriko hitzara, astero jasotzeko magazina etxean, 20 euroan izanen da urteko arpidetza, eta zuen behar dugu honetan.